Kaixo, nire izena Naroa da, 14 urte ditut eta Dominazpi ikastolan ikasten dut. Niretzako abestea oso garrantzitsua da, nik bulinja sufritu nuenean, hortik aurrera ni abesten hasi nintzen. Eta aurten nik konposatutako abesti bat aurkeztu dut Pasanken eta ametsa deitzen da. Da, zure ametsa lortzea egiten duena eta beti inork ez du oztopatu behar eta beti aurrera begiratzea eta hori. Eta da nire lehenengo abestia eta musika eta letra konpostatu dut. Espero dut ondo pasatzea eta disfrutatzea. Así que eskerrik asko. Agur!